Jarraian, ariketa improvisatu batzuk egingo ditugu. Edo beste modu batera esan da, bapatean antzeztuak. Norbaitek istripua izaten du eta diakoak iristen dira. Indiarrek segada prestatzen dute zalduna harrapatzeko. Beari haur negartia zaintzea egokitu zaio. Saskiari aurrari jaten ematea egokitu zaio. Joni aurra bainatzea egokitu zaio. Aitorri, aurrari aur oihala aldatzea egokitu zaio. Politikoek honela egiten omen diote diosala elkarri.
Mekanikariek honela. Kirolariek honela. Komikoek berriz honela. Nik pertsonaia, tokia eta ekintza esango dizkizuet, eta zuek antzeztu egingo dituzue. Lekaimea, diskoteka, dantzatu. Aurra, hitzaldi aretoa, hitz egin. Mekanikoa, autotailerra, autoa konpondu. Jon artista ezaguna da. Osatu eskena pertsonaia improbisatuekin. Aitor kitarra jole flamenko aparta da. Osatu eskena pertsonaia improbisatuekin. Hautsi ohiko martxa bapatean.